12 sagardoteetako sagardo ekarri deu, bakoitzatikan botila batzuk, eta gero pintxoak ere bai, erresago edateko sagardua, eta beteko festa polita. Saiatzek hemen eskualdekuak, Orradunakoak, Tolosiakoak, eta gero batzuk Astigarragakoak bai, denetatik. Jartze ditugu gazta pintxoa, antxoila, antxoa txurila, salmueran, eta txoixo egozia, hiru pintxo mota. Pizka bat ordainduz jartzen dugu, batez ere ordena mantentzeko, bestela denak batean nahi izategu, eta orduan kobratzen dugu basua erosi behar da, euro batian, eta pintxoak ere euro batian. Eta egozten dira tikiak aparte, eta gero hemen tikiakin etorri, txartelakin etorri, eta emate izkizue pintxoak, eta gero sagardoa bakoitza bere puestu. Azten geha barrikotiakin, da bukatzen dugu sagardo probakin. Eta tartian, herri bazkaria, bikoten bazkaria, umen bazkaria, ez daki txoixo jatia, hemen otordu, 6-8 otordu ezberdin bai. Gantxo modun, hemen janan ingurun iteo festa beti. Bueno, pixkanaka badator, beldurra geneukan, aurreko urteetan, igandetan, sagardo probaen aurretikan herrikirola jartzen dugu, baina aurten ez jarri, eta ingurune bazia mesterritan azokak eta horrela, baina bueno, badirudi jendea pereza utzi eta animatu hola, txirimirin azpien sagardo pixkateatea. Oain arte porratu itenak oso nazian, eta pintxuak ebai, iztorra eta antxoak eta denetateak hemen. Aber, Petritegi, Aburuza, besti ezin zan, orkoa. Lau, oain arte lau, eta oain beste boka joan nola jandem, oain hasiko, bestiakin, beste alde ditikan. Da gernolako dauden. Da dena probatuko dit. Denak asko txamar dira. Gehitxu izango bakutzako, dena probatzia. Ikusten zu, segirua don kaskarra, jandean egin giro hona izatea, lasai izatea. Zarrote ditan bezala, utxora bera. Oso ondo, deharra da dena, omenan etzako Petritegi. Txintxilea moztuko nuke aizkora batekin, maitiak. Bakarrik sarasolana eta nahikona. Nahi hona iruditzen zait, eta hori nahi ez zaitela asko gustatzen sagardoa, Hasi que oso ona izango zen. Girua ona, baina egualdiak, patiala, Baina alaxen ere